posible alda oinak lurrean eukita zerua ikutzea. Takit, hortan nahi naiz. Ni ustet, igual, betu, hemen bakat katxarrito bat, hau erronekin saiatuko naiz. Kontuz, Jose, kontuz. Me katxiz la mar, zerua ikutu nahi nun da lurrea iritsi naiz. Mirian, ongi etorri, zer moduz? Bueno, urduri. Me katxiz, guantxe jungoia urduritasun danak. Lagunak, ezagutzen dezu ez da? Mirian, lujua. Lujua, abizena, baina lujuare bai zuen meneotia, eskerrik asko. Galanta. Zure ametxetako bat bete dezu, ez da? Estandako lehendabiziko saioa irabazi zendun, eta diskak intzatoz eskuartian. Esaten zenuela hemen programa, egotia, bai, hori beste amets bat da. Enuen inoiz pentsatu, hemen nintzatekela. Benetan hori beste amets bat izan dela? Bai. Onna. Bueno, eta aukiko duzu amets gehiago, ez da? Ja bat bilagatu dezu, ze amets gehiago intzatoz eskuartian. Bigarren diska, Bigarren diska ja martxan dakazure bai? Laugarren, bai. Me katxila mar. Ez zaten musikero gelditzen, Ez. Beti martxan zadete. Bueno, zu bezala ez da. Hale, hori da, da ez gelditzia. Bueno, zemuz moldatzen zea zukaldian? Eskertia naiz. Eskertia zea, me katxila mar. Horrekin ja amaituko dugu, ez da. Bueno, zu nahi pixka lagundu, eta gero ni saiatuko naiz marakabale balinka kasu, horrekin moldatuko naiz, bale? Hori manjoko jo jazu eskatu. Bueno, lagunak, ikusiko zue, eundoko saioa dator, eundoko sandwich ingo deu, berezia, ez dugu ogila erabiliko. Ogilan ordez arroza jarriko jau, osagai mordo bat, eta aldi berian, hemen ibiliko gea. Gaina gitarra eta guztetorri da. Hau gustatzen zaigu. Bueno, lagunak eta Miriam, pausuz pausu garatuko izuet, sandwich berezia egiteko garaian nondik noa ibiliko gea, bale? Izangoa, estebete eta gaztakin ingo deun sandwich bat. Berezia zer izango dan? Arroza jarriko joula ogi bezala. Nola ingo deu? Hemen arroza dakat, ja, inda, egosita eta ostuta. Zeratik, bihar dugu lan egiteko sandwicha prestatzeko. Hau molde bezala erabiliko deu. Eta hemen, arrozai elkartuko jau, gorringo bat, arrautza bat, amapola nasillak, tomate lehorra txikituta, eta gazta raiatua. Eta horrekin da arrozakin ingo deu, nasketa behar bat. Bale, nasketa hori prestak haunian, ja, sartaian gainean jarriko deu, eta ingo deuna da, arroza azpin jarri. Bale, behin arroza dak haunian azpilan, gazta xerra bat, pastrami xerra bat, sobrasada pixkat, berriro gazta pixkat, sobrasada, baita alplazamik, eta bukatzeko gazta berrize. Eta gero itxiko deu, beste arrozakin. Erdila erabiliko dugu azpin jarteko eta erdila gainean. Ordu ningo dugu sandwich bat, baino arroza erabiliko dugu ogila berra. Oso berezia. Eta izangoa gaurko plateran oinarria. Baino lagungarri ingo duguna da pare bat gauza. Azteko eta behin ingo ditugu bolatxo batzuk, tempuran pasatako barazkitxo batzuk, ingo dugu dena juliana moztu, kuiatxua, asenaiua, lekak, tipulina, dena xetu txiki-txiki, eta gero tempura prestatuko dugu. Tempura prestatzeko jarriko dugu arrautza, jengibria, txitxirio irina, eta horrek garagardu botako jau. Ingo deu tempuratxo bat, zatik berezila. Probatzeko edo, bitartian, ez da sukaldatzen duzun bitartian? Hori da, ez, da sukaldatzeko erabiliko dugu gaur, Hori ingo deu, tempura iteko erabiliko deu, eta gingo deuna da, barazkik bertati pasa, prejitu, eta gure sandwichen onduan lagungarri jarriko dugu. Eta hori gutxi balitz, hemen dakau, esne pixkat, arrautza, erabiliko dugu olioa agatza, eta sobrazada honen puxketa bat. Sartuko dugu bertara, eta ingo dugu maionesa bat sobrazadana. Eta hori jarriko jo, sandwichen onduan, lagungarri, barazki jateko, sandwichen laguntzeko, eta bar. Ados? Bai. Bueno, eta hau esan da, lanien jarri bihar gea. Beitu, ni arroza berazten jungo nahi zaudena mostutzen, hau gio betetzeko, eta zuga adibidez aldia zu lagundu, barazkitxo edan azuritzen. Venga. Zer? Venga, bai, etxe oso zukaldaria, Ez. Katxila mar, aldatu inbiar du horrek, Garbitzen ondo, baina gero sukaldatzen... Beitu, azen joekin adazteko tamen, zuritzen erraz, ez da?
Bueno, zurituko zu, bale? Eta kio, ingo zuna da, nola fin-fina moztu berdu, eta labanakin ez da airretxean fina mozten, dena olako tiratxo moztuko dituzu. Bale? Eta gero tiratxo hauek erabiliko ditugu dana barazkianak naztu eta tempurati pasatzeko, bale? Lehen da bizi ondo zuritu, bale? Organikoa bera bota, eta bestean gero xerretanin o olako txikitan, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta nizan bezala arrozakin jarriko naiz. Bueno, taldi berian kontatu behar diguzu, estandan pasatako saio hori zemuzko izan zan, gaine irabazintzen nula. Ederra arrakasta, ez da? Ona, bai, izan zan. Bueno, oso esperientzia intentsua izan zen. Intentsua, ez da? Bai, esango nuke bai, ze justo aldi berean nengoen lan egiten, nengoen oposaketak prestatzen, ja, oin plaza atera duta dana, eta guai. Ona, zerrena? Ni musika irakaslenaz. Musikarekin beti erlazio izan dut. Osea, irakaslei eskoletan ibiltzeko? Bai, hoi da. Ona, hori ona. Bueno, bai, eskerrik asko. Baina, bueno, guai izan zen, hoi bai, motza eta luzea aldi berean. Izan zen motza prozesu nahiko laburra izan zelako, baina gereztakin nietzat izan zen nahiko potentea. Potentea, dana. Bai, dena, bai, jende asko, abesti asko ikasteko, baten igual arratsalde baten ikasi bertzen ditun, dantza batzuko lan Spice Girlsena. Osa, koreografia, kantua, dana, eta gero dana itxatxi, eta holtza gainatzea gaina. Bai. Jope. Claro, abesten ondo gaina dantzatzen, bueno. Dantzatzen zeetan, zure puntu fortea gero zan abestia? Oin ja deskubritu dut, Ezino be, ez da? Gustatzen zaidala, bai. Gaina bat di joaz, ez da? Ez da, nik usten de, eta bezlarion batek dantza pixka jakin behar du, eta dantzari batek ez dakita abeste, baina ritmoa bintzat ondo eraman behar ditu, ez da? Ritmoa bai. Bueno, ondo dantzatu doez, jo. Hori urrengoa. Hori urrengoa. Bueno, eta nola izan esan zen unain intensua? Nola zan zehazki lehiak eta zertan datza zehazki ez dunak ikusi jakiteko? Vale, ber. Astero, tokatzen zaizu abesti bat baino gehiago. Eta dago grupala, eta gero taldeka, eta gero izan alda binaka, edo irunaka, edo banaka. Eta tokatzen zaizu, nire kasuan, lehenengo edizioan egon nintzenean, zen amarkada. Amarkada bat tokatzen zitzaigun, adibidez lehenengo programan izan zen larogei garren amarkadako abestia. Larogei tamar garren hoi da. Eta tokatu zitzaidan, Spice Girl bat izatia. Beste neska batzuekin. Eta orduan, hori probatu genuen, gero pasatu ginen urrengo fasera, dauz fase ezberdinak, eta horretan tokatu zitzaidan abestea, nola da, Loris Morissette... It's like, na-na-na-na-na. Bai, sonatzen ez hasiko tareatzen, baina bai, sonatzen. Bai. Orduan, kasu horretan, gaina, lehenengo programa izan da, tokatu zitzaidan, abestea, bakarrik. Da, oso ondo, justo lehenengo programa ere irabazi nun. Eta hor, tokatzen dena da, dauzela bi pertsonen artean, egiten da duelo bat. Bai. Eta ja, duelo hori eta gero, dau eliminazioa. Zer gustatu zitzaizkizun gehiago? Bakarkakuak, binakakuak, taldetan, zintzan... Hombre, nik uste hobeto bakarka. Errazagoa delako, claro, azkenian kudeatzen duzuzuk dena, eta zehozer baldin badau txart edo erratzen bazara, pues... Bai, improvisazio txikioa behar bada, bakarrikan hobeto... Bai. Taldeka divertigarria da, bai. Baina, claro, norbaiteri azten bazaio koreografia, egertzen da. Eta zenbat denboa egon zinaten hori grabatzeko, zenbat, izan zezun intensua izan zen motza, baina gero ordu asko egun berdinean eta dana, ez da? Ordu asko, bai, entzegu pilo bat egon ziren, bai, aldaketa asko. Gehien bat zen hori, ez da, aldaketa pilo bat zeudela. Orduan igual, zuk pentsatzen zenuen gauza bat argi zeneukala edo izango zenukela gauza bat olan, pilota bat, adibidez. Eta gero patian egunean, esaten zute hori, ez dago pilotarik. Orduan hor, izan behar duzu gaitasuna improvisatzeko. Nik uste hemen sukaldatzen ere izan behar duzula, ez da, trebetasun hori. Nik ez daukat. Piskat izan behar da, zeatik beti ez dia osagaien gaina berdin etortzen. Batzutan handio, bestetan txikio, bestetan fino, bestetan mardulo, bestetan, da orduan improvisatu behar da, eta batzutan ez daude. Batzutan igual zerbaina dezu, eta ez dago sasoi hortan, edo gutxi atea dira, edo arrantzaliak ez dia kanpora atera, eta beste zoze jarri behar da. Claro. Bai. Ba, berdin. Baina, bueno, ni uste jana igual pixkatanak egiten, abestiak ere dano dakio abesten, baina zer nola abestu ja beste histori bada, Oi, bai, sukaldatzen bezala. Nik badakizkit arrautz frijitu egiten, baina hortik ja aurrera
komplikatzen zaiz, Zose movida. gehiago zu, Miriam, zose gehiago, ez? Zozer, baina zozer, da, zozer, Patata frijituak, vale? Adibidez. Bueno, eta hau guztia, nola hasi izan? Bueno, horra hasi izan zure lehendabiziko lehiaketa, ez da, baina musika munduan noiztik antzaude, oso txikitatik hasi zinan? Bai, ni hasi nintzen, baitu 8 urterekin hasi nintzen piano... 8 urtetxokin, Bai, piano klasetara puntatu nintzen. Eta, bueno, ez zen nire instrumentua, gustatzen zait jotzea, baina egia da gero publikoaren aurrean, kostatzen zaidala. Oso duri jartzen azelako, gero gainera eskuekin, ez dakit, ezberdina da. Ez dut hain ondo kontrolatzen, aztenaz urduri jartzen da, orduan, ez zait ondo ateratzen. Baina, bueno, gero hasi nintzen abesten, eta hor bai ikusi nuen, bueno, holtza gainean hasieran kriston antsietatekin igotzen nintzen. Ahotza, batzutan hor tartamudatzen da. Bai, bueno, eta hori, horretarako denbora behar duzu, ezta. Gero joaten zara praktikatzen, kontzertuak ematen, da, bueno. Eta adibidez, estandara jun arte etzinan abesten jarri, etzinan abeslaria? Bai. Eta banituen nire kanta gainaia prest, nahi nuen dizkatera, baina behar nuen... Dirua. Vale. Gehienetan gertatzean, alegila, ez da? Bueno, eta zerrek bultzatu zizun estandara jutia? Horrek, zer nahi zenulako diska hori atea? Eta... Aspaldian, 2018 edo, egon nintzen bebai, ETV-ko beste programa baten, bagoaz, igual batzuk gogoratuko duzu, eta gustatu zitzaidan esperientzia, baina oso laburrea egin zitzaidan, gaina bakarrik egon nintzen 3 kapitulutan edo, eta kanporatu ninduten. Orduan esan nuen behitu, oina 24 urterekin edo genintzen estandan, oin 25 urte ditut, 24 urterekin behitu, probatuko dut berriro, eta nik uste izango dela ezberdina, ze oin ja ezagutzen du telebista, badakit zelan doan dena, probatzeko, dakit. Eta, bueno, ondo bat erzitzaida. Bentaja pixkatekin kuntzinan bestia, baina bentaja pixkatekin kuntzinan. Nik esango nuke bai, ez. Bai. Bueno, hemen daneti bihar da, irabazteko daneti bihar da, bizita hontan. Baina ibilita da honei, errexea goite zaio, ez da? Zeatik azkenian, zuk esaten desuna, igual, abestia gauza bada, dantzatzia bestia gauza da, baina gero lehiaketa baten, erdi reality baten, azkenian hor gauzak aztoratu itendia, ez da? Ez da bakarrik abestia edo dantzatzea, bada bebai, hori, showa ematia, bada jakitea, zein den zure lekua, badira gauza ezberdinak, orduan, bueno, bai. Aki utzi, Susanio, bitu, hau zuretzako, bitu. Eta hau niretzako. Hau jaten geldituko gea, eta jungo gea nik ustea erreportai bat. Ados? Oso ondo. Jungo gea Txema Paskualen gana, eta gaurkoan badator hogi gaineko kortiak eta mosketak eta zergatik iten dian. Oazen ikastea, hemen gelditzea, untxilla bezala. Ontsi arte. Kaixo eguerdion, zer moduz? Zema naiz, Gasteizen gaude, Artepan okindegian, hain zuzen ere mamia dendan, eta gaur, azalduko dizuegu edo erakutsiko dizuegu, hogiei nola egiten diogu mosketak. Eta zergatik egiten ditugu mosketak edo marrazkitxoak hogietan. Bueno, pues alde berdikan ezberdintzeko, eta jakiteko igual orea nahiko antzekoa baldin bada, bueno, egiten dugu hemen horrela, eta bestean beste modu bat, gero saltzerakoan, edo bezeroek ere, desberdintzeko. Eta estetika garrantzitsua da ere. Eta teknikoki egiten da ere, gu laguntzeko hogiei nahi dugun tokitik zabaltzeko. Azken finean, orea, labean sartzen dugunean, bai agindu fermentazioa, legamiek egin behar duten lana, karbonikoa edo burbuiaz betetzen gure mamiek, baino labean, hil baino den egiten dute azken lana eta igotzen dira hogiak. Igotzerakoan, azaletik irekitzen dira bideak, eta dugu aurretik mozten dugunean azala, laguntzen diguna behin, dugun tokitik zabaltzeko eta polita egiteko. Gero beste arrazo bat ere da historikoa, zeren okindegietan, adibidez nire aitaren herrian, Nafarroako herriberan, Azkoienen, baziren oso herri txiki batean 5 okindegi. Okindegi hogietan, ezen bakarrik han bertan hogia egiten, baizik eta
emakumeek, eta esaten dut emakumeek ziren okinak, emakumeek etxetan egiten zuten horian, eta eramaten zuten okindegira, pues laberatzera. Baina, karo, gero desberdintzeko egin behar zuten, bakoitzaren marka, gero horiak ez nahazteko. Hau azalduta, oazen obradorera, ikusiko dugu labean sartu baino lehen, egingo dugun lana gure labantxoarekin. Hasiko gara oreka ogiekin, eta oreka ogiekin egin dugu galburu edo espiga forma bat. Mosketa bat egiten dugunean, laguntzen diogu nolabait, irekitzeko edo zabaltzeko gu nahi dugun tokitik, eta errestatzeko ere kozioa. Barruan dagoen ura hemendik ateratzeko. Hau ja prest daukagu, labean sartuko dugu, eta ikusiko dugu beste mosketa forma bat. Kasu honetan, hemen ditugu bageteak edo parisien, eta normalean guk egiten ditugu mosketa normalak, ezta? 3, 4, segun eta ze luzea daukan pieza. Kasu honetan gutxiko dugu hau moztu gabe, zer gertatzen den. Segurazki bilatuko du bere bidea eta zabaluko du nahi duen tokitik. Eta kasu honetan egingo ditugu horrela, erronboak egiteko. Honetan egingo luzaketa bat, hemen horrela, eta gero ikusiko dugu emaitza. Mosketa gehiagoarekin, segurazki ez da inbeste zabalduko, eta azala ez da inkrujiente edo geratuko da, eta bigunagoa normalean geratzen da. Hemen daude emaitzak, eta hasiko da parisien edo paketeekin, 3 mosketa hemen daude. Gero, egin dugu mosketa bakarra, oso polita geratzen da, oso ongi zabaltzen da. Hemen dugu, mosketa askokin egindako bagetea, dira romboak, batzuk, lotzen dira batzuk besteekin, polita geratu ere. Kasu honetan, goratzen zarete ditu gehiago mosketa, eta geratzen da nahiko estua, ez da hain ongi zabaldu. Eta hemen, kuriositate bat, egin dugu moztu gabe, eta nahiko, en el argot gustatzen dugu itxiak, edo itxiak edo itxuak. Hau betik eta hau albo batetik. Kozioa ez da egokia izan, hemen daude. Hemen amaitzen dugu esplikazioa, ikusi duzu zenbat mosketa egiten ditugu, eta segurazki asmatu beharko dugu besteren bat. Así que, Joseba, animatzen bagara egunen batean, elkar gaitezke eta asmatuko dugu mosketa eta forma desberdinak. Nahi duzuen arte, hemen artepanetik, mamiatik, ongi segi. Gora Txema, gora mamia, eta gora Artepan. Eta gora Gasteiz, ama. Artista haiz, eta irekin beti ikasten gitxaudek, eta urrenare, sai hongo gaituk, gehiago ikasteko. Besarka da handi bat, eta nahiaken arte. Gurian jarraitzeko, hemen, ogila indadakau. Esan daun bezala, ogi bezala erabiliko du, Eta nola arrautza dakan, da gazta dakan, horrekin goguna dakero sartean nian, pixkat geldikan gelditzea bere lekuan. Gio jarriko dugu hau, baina guain jungo gea, jarraituko dugu barazki txikitzen. Barazki hau txikiteko, gaina nola osondo ikusi zuten horrekin. Honek ingo zosun, benetan, pro. Hemen gaurra bitu, honek pusketa kenduko jozu, lendabiziko tira kenduko jozu, jatik hau, hemen eukitzu pixkat hilotxe bat, eta honekin ingo zuna da, berdina, hola jungo zaiten, eta hilitu egateko dituzu. Eta bukaeraino iristezean nian, nola beste aldian ebai pixkiako gorpuntxu hori dakan, bare bai hemen lagako deu, eta untxientzako botako deu hori, eta hola jungo zea hau egiten, bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik ingoetena da, koiatxuare bai, inberduna txiki, txiki jaiten jungo naiz, bale? Eta hau esan da, mingaina eman berdiogu, bale?
Bueno, konta iguzu, Miriam, diska, esku artean ekarri zu, noiz atea labetikan diska hau? Zenba denbora daka? Atera zen abenduaren 3an. Vale. Bueno, hilabete batzu ja, pasau dira. Hilabete batzu, baina, bueno, gaztetxua da, oso gaztia da. Bai, Ez dakara urte betere. Bueno, zuentzat, nietzat ez da. Ez? Ni hasi Claro, nintzen... zeratik zuek kaleratzeko, ja, zenbat lan aurretik aninda. Claro, pila. Hasi nintzen musikariak bilatzen, azkenian diskak badauka holan jazz, pop, soul estiloa, eta orduan behar nituen benetako musikariak. Zenik bakarrik ezin dute dena egin. Zanik gitarra jotzen dut, baina... Gitarra jo, abestu, eta... Gutxi gehiago. Orduan, hasi nintzen 6 urterekin edo nire kanta propio hauek sortzen, eta nahi nuen hori, gero diska baten sartu. Nekien oso ondo zelan, baina, bueno, gero estanda erabazita gero errazagoa egin zitzaidan. Eta orduan, barkatu, zuk ja estanda juntzinean ja diska idatzita zen eukan orduan? Ia ez, guzti Ia gabe? Bai. Vale, ona. Eta, orduan, esan dezu musikero bildu zenitun, zein bildu behar izan dezu, diska burutzeko, esan dezu musikero, ze gehiago? Pentsaten estudioen bate, o... Bai. Grabatu nituen abesti guztiak Bilboko estudio baten, boluetan. Eta gero gainean nire laguna zen teknikaria, produktoria, nekane, hemendik, musuak. Opa, nekane... Eta, bueno, holan egin genuen, super guai, prozesu polita, bai luzea izan zen. Ze oso zaila da, gero estudioan sartzen dituzu pila bat denbora, pila bat ordu, eta gero nina zela nahiko perfekzionista musikarekin, ze honekin ikusten duzu eset. Horrekin, fina izia. Sartzen dituen pila bat ordu esaten, eta lau afinatu nahi dut, hau beste modu baten nahi dut. Orduan, bueno, izan zen prozesu luzea, baina gero guai. Ze diskan entzuten dena, bada nik nahi neukana gutxienez nire buruan, eta nahi nuena atera. Eta zesan Miran, zuk esan dezun bezala, ia denak idatzita zen euskan, kantu guztik idatzita, doinu guztik ebaizu sartu dituzu? Bai. Bai, Guzti guztiak. Eta orduan nola zen euskan? Ia kantak burututa zen euskan ahotsa eta gitarrakin? Edo... Bai. De hecho, badago, abesti bat, eitzen dena txoriak. Bai. Idatzi nuena, gaueko ordu bietan edo. Bai. Ze ezin nuen lorik egin. Ta entzuten nuena, nire leiotik. Bai. Hor argitatu. Ze asmatu zer zen. Ez dakit, farrero batzuk edo... Izan altzen, txoriak. Orduan behitu, txoriak. Nahiko goizean, iritsi zinean ireia, ez dakit, igual bai. Bai, alaurak ipazien. Orduan, holan, hasi nintzen... Horrelako... Dakit, prozesuak izaten ditut nire kantak idazteko. Azten azolan pentsatzen, zeri buruz. Eta esan dezun musikariak sartu zenituna, ze beste instrumento sartu zenitun bertan? Bale, nire diskan badau baterian, nola ez? Bajua, pianoa, gitarra elektrikoa, abesti baten nik ere jotzen dut gitarra elektroakustikoa, justo gaur ekarri dudana. Ona. Eta ustet hori. Jamon, baina hori da beste piano mota bat. Eta adibidez, kantu guztitan, zuzertzea bakarrik abeslari, o abestuta gitarratan eta niten dezu, o batzutan bakarrik abestu? Batzutan bakarrik abestu, beste batzutan abestuta eta jo, segun. Bai. Zenbat abesti topatuko ditugu lur diska horren barruan? Diskak ditu 7 abesti. 7 abesti. Bai. Eta guztiak dauz lotuta naturarekin. Vale. Eta zergatik horregatik lurrai helduta dago, horregatik. Bai, behitu, pentsatu nuen, naturarekin erlazioa daukan izenburu bat bilatu behar nuen. Eta esan nuen behitu, nire lehenengo diska denez, eta ni holan artista bezala, ez dut ezia zebez egin. Oso ondo zoa. Vale, igual goizut. Tipula bukatzeten nian, vale? Vale, ados. Ezakitzen, enuguen ez zuten, azu zait. Artista bezala... Artista bezala, hasi berrian nintzen da, esan nuen behitu sustraiak lan lurrarekin. Ze azkenian, egiten duzunean zozer, ez da, etxe bat ez duzu egiten teiatutik bera. Orduan, hasierako zera da lurrean egiten duzuna. Orduan, pentsatu nuen, nire lehengo diska, zatia lur. Ados. Eta hori ere bai askarretorri zitaizun, aukera asko ukizitzen ditu...
Terrez Joan izan behar, etorriak, ezta? izan dituen hor. Hoi semiei izena gartzia bezala izan behar du, ezta? Azkenean, ze Bai. garriko jo, toua garriko jo, eta bate gauza Azkenean, bat, oi. zeoz esaten bazu zeoz, etortze zaizu burura eta izula gustatzen, edo... Inoz ez dakizu, bez, ondo egiten dozun, edo beste aukera hobea daukasun, eske, hori da arriskatzea, ez da. Eta arriskatu nuena izenburu honekin. Ondo. Bueno, eta bertan, zazpi kantu. Antzekotasun asko dakabe bat abestiakin, o nolako abestia topatuko ditugu? Bueno, badauz motat ezberdinetako abestiak, estilo ezberdinetakoak. Badauz batzuk diela bossa nova, beste batzuk jazzeroak, gypsy jazz, zaz ez dakit ezagutzen duzun. Ez? Zaz, Bueno, entzun da, gat irratian daula. Bueno, baulako estiloak topatu dituzu, bertan. Ere dau soul, blues, osea, badago lotura bat, baina ez dira super berdinak. Eta, adibidez, letrak zer bizipen, zure bizipenak, o Bai. fikziozkoak, edo... Denetarik da, denetarik, bai, hombre, pentsau, idatzi bat letra goizeko ordu bietan, denetarik topatuko oso. Batzuk benetazkoak eta beste batzuk, asmatutakoak. Ondo dago. Bai. Eta nik entzun dakat, diskoen kantuakin nahi zenula transmititu kontzertu bat izango baliz, bezala, ez da? Hoi da, bai. Sortu nituen kanta, gaina niri pilo bat gustatzen zait zuzeneko musika, eta nahi nuen hori bai transmititu. Orduan, esan nuen behitu. Nahi dut filtrorik gabe, holan grabazio batein, gainera abesti batzuk grabatu ditugu elkarrekin. Osa, ez da izan instrumentu bat, gero beste bat, baizik eta igual instrumentu guztiak batera, gero ahotsa. Eta nahi nuen hori, entzuleak, entzutea musika eta esatea, joe, dirudinagoela kontzertu baten. Bai, zeratik askotan gertatzea, ez da? Batzutan desberdintasun asko topatzen deula diskan zetzute dut, eta kontzertura gutegea eta oso desberdina dela, ez da? Eta gaina nik uste nina zela artista de concierto, lertzen zuzeneko artista bat gustatzen zaidala, energie hori sentitzea eta transmititzea. Eta, aukera aukidezu, hasi dia kontzertuak, edo zer? Bai, badauz batzuk, beitu, oin gauz martxoak 13, ez da? Gaur da martxoaren 13. 28 eta 29an, Bilboko metron, honaz hor jotzen, baina, bai, oso guai. Osa, metroan barruan? Hoi da, egongonaz Moiuako zeran, Moiuako estazioan, hoi da. Metroan etxean montatuko jotzea barruan. Espero zez. Hori ikusten da gaur egun, Ez. Zuta izango dela serioago. Bale, eta metro esan dezu, eta zozek gehiagoa izan dezu, ez da? Bai, gero aprilaren 4ean joko dut TEZ eta Deustoko unibertsitateak egiten duten ekitaldi baten. Jope, ze hona, ez da? Bai, bueno, bai. Eta hor, ja holtza gainean, da kontzertu metrokoa bezala ez? Beste kontzertu ja arruntago bat izango genuen bezala? Bueno, dinozu ea dauzkadan, edo hori izango deno? Hori, kontzertu hori. Ez, izango da, 10 minutuko zera bat, batzuk egiten dute, eta, nahi bitartean izango naz un poco animadora. Nire momentua! Asmatu du, orduan, asmatu du. Ondo. Bueno, eta kontzertu gehiago, udai behira, nola dakazu, guendikan? Momentuz, badauz batzuk, baina ez dauz konfirmatuta, orduan... Pizkanaka. Baina, oie, nahi baduzue, zuek deitu, Hombre, Instagramen bilatu, eta nola jarri nira, Instagramen nola jakinko dugu nundin nola ibiliko zean. Adiez, Miriam Lujua bezala? Hoi da, bildua Miriam Lujua. Vale, aldia Miriam. Eta hor, txintxilikatu zuen, nundin nola ibiliko zean, eta ikutuzun gauza guztik, ez da? Bai, hoi da. Bueno, eta, ez dakit, telebista beste saioen batea apuntatu zea, edo... Oie, igual apuntatu beharko nintzatek, ez da? Ez dakit, galdetzen nahi nahi, ez dakit. Hainbeste artistak, hainbeste gauza ititu zuen aldiberian. Oie, ondo legoke. Bueno, eta hemen gauza ia danak aurreatu ditugu, Gero sangutxa prestatu behar deu, baitare emulsioa prestatu behar deu, eta tempura txukun-txukunain, barazki bertatik pasa, eta pregitzeko bitartean jungo gea malekonea, ikusiko zuen zeleku eharra, eta ea zertakan bertan gaurkoan. Oazin ikustea. Kaixo Joseba, eguerdion, Jumeili, Jumeiki eta Irati gara eta gaur Donostira etorri zarete.
Groseko auzora, Malekon jatetxera. Ongi etorri. Malekon jatetxea lehengo maiatzan ireki izan, 2024ko maiatzean. Proiektu honen atzean Jumeiki eta Carlos daude. Bila kubatarrak, Groseko auzoan dago, zehazki Kolon pasealekuan, Zurriola hondartzaren ondoan. Jatetxearen ubikazioa ezin hobea da. Izen argi dago nondik datorren, ez? Donostiko eta Labanako malekoiei omenez eginda. Eskaintza gastronomikoa da fusio bat Kubaren kultura eta gure kulturaren artean. Hemen bi karta mota daude, bata formalagoa, plater landuagoekin, adibidez txuleta edo karrillerak, hemengo osagaiekin, euskal sukaldaritzarekin, eta beste bat informalagoa, hamburguesak, plater kombinatuak, guapoak, tostoiak, horiak Kubaren toke horrekin. Beste alde batetik eguneroko menua ere eskaintzen dute eta asteburutan menu berezi bat badago. Eta azkenik, koktelak ere kubatar toke horrekin, adibidez mojitoa egiten dute Kuban egiten den erara, ez hemen egiten den bezala. Benetazko Kubako mojitoak egiten dira. Aurkezpenak egin ondoren, jungo gara Kubako plater tipiko bat nola egiten den ikustera. Orain Carlosekin gaude, gure sukaldaria, eta gaurko errezeta tostoiak otarrainxka baratxuriekin izango da. Lehenik eta behin platanoa zuritzen da, zati txikitan mozten da, eta su motelean gorritzen da. Gaurko errezetan platano matxo edo platano ar bat erabiliko dugu, eta zer dan platano matxo bat, azkenean platano bat handiagoa eta frijitzeko aproposa dena. Tostoiak oso plater zabaldua da Latinoamerikan zehar eta Kuban baita ere. Normalean sarrera bestela jaten den plater bat da. Naiz eta kubatar errezeta ohiko bat izan, Carlosek bere toki berezi eman dio. Gero platanoa jartzen da molde batean eta hor saski forma ematen zaio. Gero beste osagaiekin bete ahal izateko. Kasu hontan, otarrainxkak, baratxuri txikitua eta etxeko tomate saltxarekin beteko dugu, zapore gehiago emateko. Errezeta honez gain, kartan ere eskaintzen dute beste tostoi mota bat, bolognesarekin eta gazta saltxarekin beteta. Hemengo plater kubatarren artean, arrakasta gehien daukatenak dira bai tostoiak eta bai guapoak. Guapoak dira sandwich moduko bokata batzuk osagai ugariekin egindak. Eta oso ohikoak Kuban. Plateratzera goaz. Orduan jartzen da alioli tantatxo bat, eta hor jartzen da egin dugun saskia platanoarekin, eta gero barruan sartzen dira otarrainxkak egin dugun saltxarekin, eta gainetik jartzen da tipula martorriarekin, eta gainetik jartzen da perexil pixka bat. Joseba, hau izan da gure gaurko proposamena, eta dastatu neolima dezu, Malekon jatetxean itxuitin zaituztegu. Agur! Hau pairukote, eta hoi sukaldaritza berezi egiten dezuna zen, fusio, Ze gauza eharra, eta platan horri eman diozuen forma hori, geotan raizkekin, ai ama, daztatu behar dugu ere bai, ez da? Gozenaz. Bai, nire bai, bukatu behar dugu lehen bailen, Bueno, lagunak, mil esker, da gurean jarraitu behar dugu. Hemen nindeuna da, hemen txekarrietena da, ekilorea jarri dugu berotzen, gero tempura iten deunean barazki tempurati pasa, eta bertan prejitzeko. Inde bola fina, zeatik ez dugu banaka tempurati pasata ingo. Ingo deuna da, hau dena nastu, adbena nastuta dakaunean, hartuko dugu danetik pixkat, horrela, bolatxo bat zaiatuko nahi ziten, eta bolatxo hori pasako dugu tempuratikan eta gero prejitu. Hau bat. Beste alde, hemen arroza dakau ja, sandwicha egiten juteko, eta zuk maionesa emulsioa prestateko zu, Emulsioa esan dio, sobrasada pixka sartuko diogula. Badakizu zer dan sobrasada, ez da? Bai? Ez? Bai. Ez? Bai. Da, Mallorcako, Balearetako txorizo berezi bat. Eta berezitasun bat dakana da, xamurra izaten da beti. Tostadan untatzeko modukoa askotan. Eta beste berezitasun bat dakana da, beti gozua izatea. Gure txorizo beti pikantiak dira, gaziak dira, hau gozua da. Eta espezia desente ukitze gure bai. Eta honen ingo jozuna da, azalak endu,
lau edo bost puxketetan eta bertara bota. Vale. Botako zu, esnia txorrota da txiki bat. Txikila, trrk, hemen gehiagi dago. Arrautza bat botako zu, eta gero jarriko diozu, ekilorea eta gatza. Vale? Ados. Egin dezu sekula maionesa? Zaiatu nintzen, behin. Bai, Ez zen atera. Zen atera, bueno, Zen truko atera. bat emango izut. Vale. Ez bota olio gehiagi, pixka bota. Eta behian mantendu. Vale. Moitzen hasten danean, orduan moztu, eta orduan behian izango mantendu, eta gero moitu behar da, baina mantxo, vale? Vale. Hemen dazkazu osagaiak, edozen kezka, galdetu. Ni ingotena da, lehen da bizi sandwicha martxan jarri, gero tempura prestatukoet, eta hasiko naiz prejitzen marrazkiak. Ados? Ados. Venga, Venga. guazen. Bueno, zenbat urtekin nintzenun zure lehen da biziko abestia? Ez daukat Gogoratzen oso al argi, Ez? Ez dudala gogoratzen. Hasi nintzen, esango nuke 13-14 urterekin edo, Bai? gutxi gora bera, baina ez daukat argi, Gauza da hasi nintzela, ni euskaldun berria naiz. Bai? Orduan, hasi nintzen euskara ikasten, momentu horretan, eta esan nuen behitu, modu ezberdin bat da euskara ikasteko, kantak sortzea. Vale. Eta holan hasi nintzen. Ope, eta, orduan, baina lehen da bizi zitezen ditun, gazteleraz lehen da biziko abestia Ez, adibidez? hasi nintzen ja zuzenian, euskaraz Zuzenian egiten. ja euskeraz? Bai. Eta, grabatuta badaude horiek? Onun baiten eski txintxilikatuta edo? Badauz batzuk YouTubetik. Bai? Eta nola topatu behar ditugu horiek YouTubeen. YouTubeen? Badimakizu bilatzen, topatuko dituzu. Miriam Lujoa, bai, bilatzen baduzu YouTubeen, Bai. badau nire kanala, eta hor topatu aldituzu bideo batzuk. Zi, ona. Pentsatzen dut asko aldatuko zala lehen da biziko abesti dikan guain iten aizean, ez da? Mota edo Bai, noski, estilua bai, edo... hasieran nenekien ze motatako abestiak egin nahi nituen, nenekien bez zer gustatzen zitzaidan, gero ja deskubritu nuen, jasa gustatzen zitzaidala, olako erreferentiak, batez ere musika pilo bat entzuten dut ingelesez. Bai? Orduan, influentzia asko dago hor. Eta orduan, joan nintzen, deskubritzen. Eta gitarra bai hasi nintzen jotzen 13-14 urterekin, orduan bez hasi nintzen begiratzen akorde gehiago ikasi, eta orduan horrere sartu nire abestietan, eta ikusten da zelan, joan hazen nire estilua, nire komposaketak, geroz eta zailagoak egiten du, komplexuagoak. Komplexuagoak edo... Botako diot pixkatu bat. Bai, bota, txorrota Vale. txiki bat. Niko Holan, bestiot, gehiagik sartu behar, bestela etzeitana sartuko. Pisto ez da? Bai, nahiko. Bai? Oain arrautza bota, Vale. eta geho esango zunik zenbat bota behar dezun zeana. Olilua. Olilua bota behar dezu desente, bale? Vale. Hor da honan bikoitza. Osa, gorret bali badao bilatz bat, beste bidana olilua. Vale. Vale? Bueno, eta sukalde aldetikan, ze sukalde hartzen dezu, esan dezu leheno arrautzan prajitetan patata, zehozek jo ingo zu, ez da? Ez pentsa, Ez? Makarroiak, Vale. karbonara baina ez da benetazkoa, nik erabiltzen dut nata. Ja, zu Ja. egiten dezu italianoi gustatzen zaion bezala, ez Hoi da? da. Gaina lagun batzuk ditut italiarrakoak. Bai. Da, Ronka botatzen dizue. zendiet esan. Ez diozu ez da esan, ez da? Bueno, hau nahiko. Bueno, arroz, a ber, aldetena sartuko etor gainean. Ni ustetan ez zitela sartuko, baina aldeten guztia sartuko. Guzuzu hor behian arrautza nola zidan ja hor bere lan egiten, Vale, jarriko dugu horrela. Inga. Mango diot, Eman euro. Azpin sartu, gatza bota aldezu. Bai. Venga ba, eman euro. Bai, ondo. Bueno, eta... Bueno, zukaldi alde bat eutziko dugu orduan. Eta musika irakasle esan dezu zehala, ez da? Oposaketak ate dituzula. Hoi da. Eta zenbat urteko gaztetxuei, o helduei ere bai, o zein ematen diozu? Nire, ikastetxetan normalian bakarrik dago musika irakasle bat, orduan hasi nintzen, hasi nintzen ez. Nire ikasleak dituzte, 2 eta 12 urte bitarten. Ope. Oso guztiak. Eta zenekin eramotezia hobeto? Danetik da leku guztietan. Bizitzan bezala. Hoi da. Hala izate. Bueno, hemen tempura prestatuko dut. Eta non ematen dituzu, ze eskoletan? Orain nago Bilbo Aldazarreko publiko eskola baten, musika eskolan. Gustora nago, Ea Plaza hor tokatzen zaidan. Laster Osa, zango guandik ez jaten. dakazu plaza tinkua bertan. Ez praktikaldian nago. Vale. Bueno, ja praktikak amaitu ditut, orduan jakingo dut, laster. Ondo. Eta zure helburua bertan gelditzia da orduan, ez da? Bai. Bueno, lortuko zu. Ai, eskerrik asko. Pazientzia gindana lortzea. Hoi da. Venga, hemen, jengibre pixkat. Txitxirio irinare bai bertara botako deu. Vale, eta gero inbiar deuna da
hau dana igual ez bihar nik gaur, Botako eta erdia. Zeratik, barazki guztiak ez dite mango denboreteko, gero ingo ditugu gehiago. Hauekin azteko nahikoa da gaur. Miriam, zein da zure burua? Musikalde batea utzi eta irakasle buru belarri biltzia, bilakin dantzan ibiltzia pixkat. Momentuz biekin, baina gustatuko litzaidake bakarrik musikan egotia. Musikaz bizializatia, ez da? Hoi da. Baina zaila da. Ja. Nahi eta ezin askotan, ez da? Nahi eta ezin, bai, ez da erresa, baina, bueno. Lortuko zu nahi bazu, Pixkanaka, pazientziakin. Hain beruna da, behitu, haber, zemuz dijoan, sandwich berezi hau, Mango jo gorrela, eta behitu, nola arroza, nola jarri zaigun, Hola, se mango jo. Erra sandwich egiten egean. Erra. Honen bierdotena da, ondo naztu. Hemen inbiar deuna da, masatxo bat, tempuragon batiteko, ez da inber masa bat oso fina, bestela ez du heltzen barazkiak, eta oso potoloa ere, bestela gero tempura potoloa, osea, gertu behar du justu pasa barazki eta peauta gelitzea la pixka, baina gehiagik gabe, Vale. Bueno, nola atera da hori? Nik uste itxura hona okala, ez da? A ber, daztatu, a ber, gustatzen gutxiago. Gatzan puntu, a ber. Loditasuna, ezin hobe. A ber, daztatu, a ber, gatzan puntxua ondo dakan. Eta ondo balin baka gatza, aurrea. Balekua, Bai. Bizikan aldao. Vale, ez da erori, ez da? Ez da. Ni hasieran erori, nahiz ez joan hasieran, osea, que zerua ikutzen saiatu nahi, eta venga, lurrea. Oin niri tukatzen zait orduan. Bueno, hemen, hau ondo naztu jardeu, urrumito denakun arte, garagardo pixa gehiago. Garrantzitsu izatea garagardo ere bai hotzea aukitzia, Zeratik anola kontrastiakin hau hotza eta hau berua gehiago puztuta. Lagunduko izutunekin? Bai, listo. Hori den. Ezin hobe. Vale, hau listo, hau ere bai. Hori listo. Eta bueno, prez gaude, zuri entzuteko, ze abesti berrin bat, ni pentsatzen diskan daun abestin bat abestuko zula, ez da? Bai, abestuko dizuet erantzunak. Erantzunak? Bai. Vale, erantzunak, eta ze topatuko dugu bertan, ze letraz? Bada, pertsona batena, jaten dela bere maitasuna bilatzen ez da, hortikan, da, ondartza ikustean. Eta gero, konturatzen dela bere maitasuna beti egon dela bere ondoan. Hori gertatu bat zaizu, Bai, baina nirekin, Osea, bada bebai neko pertsonala, ez da beste partzen... Era asko talde irakurri ordu. Bai, oida. Bueno, hau earki dakanik, ia dena listo dakau, hau barazki pregitzen hasiko naiz, eta prestatzea irrikitan gaude, zuentzuteko, eta ea, bazen, kontxak. Itsasoaren olatuek mezuak ekartzen dizkidate, baina niretzat utzik daude eta ez ditut erantzuten. Izana da bilatu dala gehiagi eta ez naiz konturatu ondoan izan zaitu dala beti.
Ai, ama, guain arte ez nekin zegatik ira, zinun estanda, baina garbi eta garbi gehatu bueno, zait, eskerrik asko. Zorionak, Oio ipurtia garte unoietakoa, Mi esker. Ona. Eta zelako pinta. Ikusi, zu hemen elkarrekin zezan gutxein deun, ez da? Mm. Ai, ama, horrin ditugun, zea, olagarro egine, bai, barazki olagarroak, eharrak, mi esker retortze batik, eskerrik plazerra asko. handi bat, Eskerrik asko. eta jarraitu goxatzen, eta guna noi goxatu erazten. Ados? Mi esker. Agur. Agur.